Hona etorri ziren, Santa egunien bezperan etorri ziren. Santa Maña egune izango zen, bai, Santa Maña. Etorri ziren milizianok eta bakotxa partidutatik, partidu bateko, besteko danetatik, onan jago ziren, da kalien movimentu eta jenti zela inoko ezekizen zer zanbez, da ezabez. Ezen ekizien hori, ezen ekizien. Ke bai, inoko ezauke. Osa, politika... Hau bai, jarriztak hau izango horien, ostantzeko izaukien, eta urten nien, hemen frentie formau zan. Da gero, bigarren egunia entzuginen, zeria, bilerlea, no. Bilerlean guardazoilek, eta guardazoilek, sekustot, ekartzen. Bat zera, mantzokoa eskont, naranjero zaten zen, Felipe pedatu zala izena. Gero guardazoile gozan. Sekuestrau nok? Zelan nok? Preso hartu. Preso, harrapa, zer guzti zen, bai manifestazioen nuantzia dan zan. Bilerlea dana jente guztetin, oinez bilerlea eta bilerlean azalda zeok zertu, guardazoileok harrapa izan, guardazoile zerbarik hilatu zin da, Bilboa ero izan, da gero bueltan manifestazioen etxatzea ara zuen, da gero itxitxe, ezagun, frente fikuik ezagun bat, Hori manifestazio moruen, igual, antzi. Armak eta holan? Armak, oinone armak, batzu bakarrik euk izan, armak eta, batzu pistolak eta zein, horrentxe, suelto, bandituen letxe. Ja. Da gero, handik etorri ziren, eta gero ja atzea formetan azitzan zera. Da pentsaitu zerako inoan ziren gozan, gero, militearen hauden zegoen. Da han, zerien montu zen, tantai bakar, eta hileran danien formau zen frentie. Tantai bakarren, Bai, horrek, zaki bai zuen. Tantai bakarrik handik ointxe behan trintxeak aneongo diz. Da, ziantzenatik, ara urria, gero zaten marizekaino, handik bueltan, frentie hotze. Da, gabetan etorritzen zaren, bateo bigelatzen ziren, guardatzara egin ziren, da, Enparagok etxin. danak kamion eta zeretan, danak kanturra bat. Ona, ilukeran danak etxia, pentsauzelako inoantzi zegoen. Ja. Da betxe? Da, bombarde goztien orduen zu alista bizinen. Zueko untxe zautzen amoruen gui bilinen. Lagun zaki da. Da zuetan, da, hay que ir a posición de asaltos, a posición de asaltos, tantada karrena aurre oinaztute zorro gizenok da. Araize, jana duten, ero musin sinue, ero, gero beste seria, euskiza, muluekaz, da kortana zan, serien, nahizekatik zer jainjo barrien nien dau errekai ez du, handik eta muluekaz da, dozoner dira uno ero, da, tipita eta batik txikitxoa zan, da, kamara da, orduan kamara, oine, zera esaten duzun, kamara da, jauziakan kargite, taten dut, eta altzetan, neurie, mulio hilotu nan da, beste mogu zan, gero neurie zen eta kamara bai, izan zanako rai leontzen, ya veas otro día, que te pase esto, ya veas kama en donde va a estar, da dentxe. Da gero, guraitxe eta izekaz, zeria jarinjoa eta munizio egiten, izekaz, pentsaizu izeka eta munizio. Da han, akordan, munizio eta zertzuk zet, maldezin edanak, ostia, eta guraitxe eta entzun dezakulu maldezin eta zerran nik eta
kaki txikizezta eta altzo ezin gen, ostia, eta zuetak, bertik, batzen zu kaki, ostia, mas ostia, draude, zerien, urde gehien txiki, hortak. Da gero, han zerien euskizan, han maroto oinbe, han da, lehenko urte baten zen da, teilatu ere horreta hone, marotoko txabolan zenbait bider lo egin du, nuko euskizan, horregaz dinamitxeroraz gizon bat hona zan, dinamitxeaz manekauza hortze Durango inguruen. Zer bat, zubi bat zerten, isilieta hona, eta gugaz harretan zan nekaben. Venga, zehape bombak, tomate potikaz, tomate poteka eta dinamiti zertuzela, da botaten zen. Karo, Gallartakue dinamitxerue... Minerue. Minerue. Ziren, gehiena ziren, hor, somorrozto, korrontxo, nik horren, iguele, haun behi lagunek eukena zen.